Badakigu zer den monosexualitatea eta bisexualitatea. Gaur, monosexualitatearen munduan murgilduko gara. Bado delako hemen hainbat zarantza. Ongi etorri ikuren nauzun etzokora kultura kalera. Monosexualitatea, zer sartzen da hemen barruan? Heterosexualitatea eta homosexualitatea. Zer da heterosexualitatea? Beste, generoarekiko erakarpen sexuala izatea. Eta zer da homosexualitatea? Genero berdinarekiko erakarpen sexuala izatea. Badaude 11 hitz homosexualentzako. Lesbiana, maritxu, kanpaijole, sozialki 11. Baina gauza bera dira, berdin dit neska edo mutili izatea. Eta hemen, betiko zalantza, beti egiten didaten galeraren erantzuna. Ni mutil heterosexuala naiz eta neska trans bat gustoko dut. Heterosexuala naiz? Bai. Mutila zara, bestea neska, berdin dit, cis edo trans izatea neska da. Orduan, heterosexuala zara, berdin dio. Zer den bezea, neska da takitxo. Orduan, heterosexuala zara. Orduzu ba.